Irene Paredes Hernández Legazpi 1981ko uztailaren 4 jaio zen. Irene bostkideko familia batean hasi zen. Gurasoen izenak Juan Carlos eta Inma dira, eta anai arrebak Laura eta Asier. Bi urterekin Domingo Agirre eskolan hasi zen, Andereño Marian eta Bakartxorekin, San Inazioko eraikina. Txikitan lagun asko zituen, gaur egun mantentzen dituenak. Eneko, Ana, Soraya, Antonio Kariz. Eskolan oso pozik ibili zen, oso azkarra eta arduratsua zen ikasketetan. Kirolaria, beti baloi batekin eskuan, neska alaia, langilea eta lagun ona zen. Eskolan pasatako egonaldietan oso oroitzapen onak ditu. Aubixa Segura primeran pasatu duten. Erentzat bere auzoko eta bertako lagunak oso garrantzitsuak izan dira. Bertako oroitzapen mordoak bere bertako lagunekin izandakoak. Laguna hauekin ordu asko pasatzen zituen plazan jolasean. Auzoko lagunandiak Olatz, Ana eta Inigo ziren. Domingo Agirre eskolatik Olazabal institutora joan zen bere lagunekin. Bertan bidai desberdinak egin zituzten, eta oso gari polita izan zen. Horietako bidai batean Valentzian bihurrikeri bat egin zuten, hoteleko kuadro bat nahi gabe puskatu eta izkutatu zuten. Gauean parranda egiten zuten eta ezin izaten zuten inork lo egin. Irene kirolari sutsua da, bere hastapenetan ikusi dezakegun bezala. Atletismoan izan ziren bere lehen urratsak. Kirol munduan ere ona izan zen. Bere aita Goierriko atletismo taldean entrenatzailea zen, eta Irene ere bertan hasi zen. 17 urtera arte futbola eta atletismoa uztartu zituen. Atletismoa marka paregabeak egiten zituen eta Gipuzkoako jabalina modalitatean errekorra egin zuen 2008an. 4 urterekin Legazpiko ilintxan taldean hasi zen. Zuzi izan zen bere entrenatzailea, baina urte bete ez. Hurrengo urtean Urola taldean joan zen Zumarraga, eta bertatik Zarautzera. Zarautzera joan etorrietak aitak laguntzen zion, eta bidaietan eskolako gauzak egiten eta ikasteko aprobetxatzen zuen. Irene Paredes defentsa zentrala da. Defentsa zentrala autoritarioa da, teknika oneko eta fisiko bikaineko, eta horrek aireko jokoa nagusi bihurtzen du. Mundu mailan defentsa onenetarikoa kontsideratua dago. Irene Paredesek Espainiako futbol selekzioaren eta PSG-ren defentsa zentrala garai hartan. 2017ko emakumezkoen 11ko onenaren saria jaso zuen. 2021 urtean urrezko baloirako izendatu zuten Irene. PSG-an, Espainiako selekzioan eta gaur egun Barça taldeko beste jokalari batzuekin batera kapitaina da. Munduko kopa irabazi zuen 2023an. Familia oso garrantzitsua izan da, Ireneren kirol ibilbidean. Beti leku guztietara lagundu eta animatzeko prest egon dira. Orain Mateo txikia da bere amaren fan nagusiena.
2008an Real Sociedad taldearekin fitxatu zuen. Errealean 3 denborari izugarri egin ondoren eta bertako kontratu amaituta Athletic Clubek fitxatu zuen. 2011an Bilboko Athletekin fitxatu zuen. 5 denborari egin zituen eta lehen mailako liga irabazi zuen. 2015 eta 2016 3 Euskal Herriko ere irabazi zituen. 2016an Paris Saint-Germainera joan zen. Lehenengo Coupe de France femenine 2017-2018 irabazi zuen Paris Saint-Germainekin. 2021eko ekainaren 4an Irene taldeak PSG lehenengo mailako lehen titulua irabazi zuen. Baita Txapeldunen Liga ere Lyon taldeari 2021eko uztailaren 8an Espainiako lehen mailako Futbol Klub Barcelonak fitxatu zuen eta 2023an lortu zuen Txapeldunen Liga irabazitako tituluak. Futboleko Liga 2021-2022-2023 Erreginaren Kopa bat 2021-2022 Espainiako 2 Superkopa 2022-2023 lehenengo UEFA Women's Champions Liga 2022-2023. Irenek INEF Gasteizen ikasi zuen, baina ordutik prestatzen jarraitu nahi izan du. 2. hezkuntzarako irakasle master bat, kirol egokitutako online beste bat eta adimen emozionaleko beste bat ikasi ditu. 2015an Lucia Ibarra bere bikotea ezagutu zuen. Lucia Berargaineko jokaieko jokalaria internazionala izan zen. 2021an ezkondu egin ziren eta 2021eko irailaren 12an Lucia eta Irenek bere egunik zoriontsuena bizi zuten. Beraien semea Mateo txikia jaio zen. Ari txakurrarekin batera familia polit bat osatzen dute. Bere jarraitzaile handienak bere familia ditu. Irakurtzea oso gustuko du, asko gustatzen zaion abesti bat Ento Sarmentoren Zurekin batera da. Bere filmerik gustokoenen artean Intokable filma aurkitzen da. Bere familiarekin batera alduenean furgoneta hartu eta leku ezberdinak ezagutzea gustuko dute. Postreak sukaldatzea gustatzen zaio eta gazta tarta da gehien egiten duen postrea. Legazpi herriaren izena mundu guztian ezagutzera eramaten duzulako, kirolari bikain zarelako, beti balore positiboen aldea agertzeagatik zuta zarro gaude. Txapelduna! Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera.